Itxaso zabalera. Maialen Alfaro eta Maiana Itoiz. Gaurkoan, bidaia bat eginen dugu. Itxaso zabalera joanen gira. Horretarako, itxasontzia hartuko dugu denok elgarrekin. Oso eguraldi ederra egiten duenez, abiatu aintzin, buruan txapela eta eguzkitik babesteko krema ezarriko ditugu. Ene burua eskuz unkitzen dut, segurtatzen dut txapelak buru osoa babesten didala. Ondoren, eguzkitik babesteko krema naturala hartzen dut, eta ene eskuan emaiten dut. Denbora hartzen dut, ene aurpegia krema zongi babesteko. Kopeta bazterraldeak, matelak, sudura, aho ingurua, kokots puntaraino. Senditu aurpegi osoa kremaz estalia. Orain, krema berriz hartzen dut eta lepo inguruan edatzen dut. Ondotik sorbaldetan, ezkerraldean, eskuinaldean, sorbalden egiraino. Jarraian, besoetan zabaltzen duten krema. Besoak, ukondoak, besoaintzin eta esku gainaldeak kremaz babestuz. Senditu larruaren goxotasuna. Berriz krema harturik, bulajaldean ematen dut. Denbora hartuz, sabela ere osoki kremaz babesteko. Ene lagunari laguntza eskatzen diot, ene bizkar osoan kremaz zabal diezadan. Eta orain, nik ene lagunari bizkar osoan krema emaiten diot. Segitzen dut, ene izterren inguru osoan krema edatzen. Belaunetan, zango sagarretan. Segurtatzen dut, zango osoa oinetaraino kremaz babestua dudala. Isiltasunean senditu. Gorputz osoan krema baote dut. Txapela buruan, kremaz babestuak, orain sokorri flotagailua ezarriko dugu. Horra, presgira itxasontzira joaiteko.
Goazen. Gure itsasontzia bilatzen dugu. Hor da, ikusten dugu kaia bazterrean gure zain. Banaka, kasu emanez, itsasontzira igotzen gira. Segidan ohartzen gira, itsasontzia kulunka dabilela. Bi zangoak doi bat zabaltzen ditut. Oinak paralelo eta belaunak doi bat plegaturik. Segurtasun gehiago senditzeko. Ene oinen azpialdean itsasontzia kulunka dabilela senditzen dut. Ene gorputza mugitzen da ezker, eskuin, baita aintzin gibelaldera ere. Senditu oinen azpialdea. Uainen mugimendua senditzen dut, eta mugimendua segitzen dut oreka atseman arte. Zangoak pixka bat zabalduak, belaunak lasatuak, arnasa hartzean indar hartzen dut, eta arnasa botatzean oinen azpialdera igortzen dut. Errepikatzen dut behin eta berriz. Arnasa hartzean indar hartzen dut, eta arnasa botatzean oinen azpialdera igortzen dut. Arnasa hartu eta indarra hartu. Arnasa bota eta oinen azpialdera igorri. Pixkanaka ohartzen naiz, oreka atsemaiten ari naizela. Itsasontziko kulunkari oitzen ari naiz. Eta ene oinetan sendo senditzen naiz orain. Abiatzeko bela prestatuko dugu. Goazen denak itsasontziaren aintzinaldera. Elgarrikin sokari tira egingo diogu bela altxatzeko gisan. Arnasa sakon hartuz, eskuak sokaldera luzatzen ditut. Eta arnasa botatzerakoan sokari tiratzen diot. Segi, denok elgarrikin, arnasa hartuz eskua gora. Arnasa botaz tira sokari, behin eta berriz errepikatzen dut. Arnasa hartuz eskuak gora. Arnasa botaz tira sokari. Ikusten duzue, bela nola altxatzen ari den? Segi, bela punta eraino igo behar dugu. Hartu arnasa, eskuak gora, eta bota arnasa, tira sokari, segi, segi. Ikusten, elgarren indarrak batuz, lortu dugu bela goraino altxatzea. Begira egoiten gira, zer bela handi eta edera. Bikain, itsasontzia aintzinatzen ari da. Orain, denak itsasontzian jartzen gira. Isiltasunean, ene sentsazioak entzuten ditut. Zer senditzen dut ene gorputzean?
ene bihotza, ene arnasa. Burua altxatzen dugu, eta ohartzen gira itsasontzia oso emeki aintzinatzen dela. Aupa marinerak, bela airez bete dadin, denok elgarrekin arnasa botako dugu. Arnasa sakon hartu eta ufa, albezain azkar. Sentitu itsasontzia lasterrago joaiten. Segi, ufa eta ufa. Gerozta bizkorrago doa, bikain. Orain, isiltasunean senditu itsasontziaren abiadura. Senditu haizearen fereka. Senditu eguzkiaren berotasuna. Jada, itsaso zabalean gira, eguraldi ederra egiten du. Zer diozue izurdeak ikusi nahi? Deituko ditugu? Denok elgarrekin soinua egiten dugu izurdeak erakartzeko. Hurbilduko alzaizkigu? Sutik, gorputz jarrera orekatu hartzen dut. Oinetan sendo senditzen naiz. Ene arreta, bular erdialdera ere maiten dut. Arnasa sakon hartzen dut eta soinua egiten dut. Soinua, sabel zolatik abiatzen senditzen dut. Doinu egokia atsemaiten dut, izurdeak deitzeko. Ez sobera apal, ez sobera gora. Soinua errepikatzen dut. Begiak etxirik, soinua sigitzen dut, soinua ene gorputzean senditzen dut. Soinua gelditzen dut. Isiltasunean, begiak etxirik egonez, izurdeak irudikatzen ditut. Itsasontzi inguruan dantzan ari dira. Zeinen ederrak. Eta orain, berriz begiak idekitzen ditut. Zer memento berezia bizitu dugun, oso ederra izan da. Memento honetan senditzen dugun poza, osoki barneratuko dugu. Arnasa sakon hartzean, eskuak buru gainean elkartzen ditut,
eta arnasa botatzean zu soinua egiten dut pixkanaka eskuak jautsiz. Bihotz aldera heltzean esku ezkerra gainaldean ezartzen dut eta esku eskuina azpialdean. Eta mugimendua segitzen dut, izterretaraino luzatuz, soinua gelditu arte. Orain, itsaso zabalera helduak gira, eta lasaitasunaz baliatzeko pausa bat eginen dugu. Bakoitza bere tapizaren gainean etzaten da. Denbora hartuz, kokatzeko eta gorputz jarrera egoki bat atsemaiteko. Besteak trabatu gabe, isiltasunean egoiteko gisan. Hasi dudan bidaia, orain barnera begira segitzen dut. Ene arnasak marearen mugimenduarekin bat egiten duela senditzen dut. Arnasa hartzean, senditzen dut ene sabela loditzen, hanbatzen. Eta ene arnasa botatzean, senditzen dut ene sabela sartzen, usten. Marearen mugimenduarekin bat eginez. Arnas hartzean sabela hanpatu. Eta ufatzean sabela ustu. Orain, irudikatzen dut hasieratik egin dudan bidaia guzia. Nola prestatu giren gure bidaia egiteko, gorputza kremaz estaliz. Nola lagunekin kaia bazterrean itsasontzia bilatu dugun. Nola itsasontziaren kulunkari egokitu giren.
Nola bela prestatu dugun, soka tiratuz, eta nola bela airez bete dugun. Itxasontziaren abiadura, haizearen fereka eta eguzkiaren berotasuna sendituz. Nola izurdeak deitu ditugun, oraindik gogoan dut, zein ederrak ziren. Bidaian senditu dudan poza, oraindik sendidut ene baitan. Eta orain, itxaso zabalean, ohartzen naiz, mundu honetan toki bat dudala. Berezia, enea. Bizi hazi erein sortu garatu loratu edatu zabaldu partekatu harremandu plazaratu senditu ametsak bizitu toki bat atxeman bizian toki bat atxeman bizian toki aldakorra mugikorra bizia mugimendua da beldurra gainditu biziak nahi baitu loratu toki bat atxeman bizian toki bakotxak bere tokia indarra argia badu bakotxak bere tokia indarra argia badu atxeman alduzu atxeman alduzu atxeman alduzu
Orain, prest sendituko naizelarik, ene tokia atsemanik, begiak idekitzen ditut kanpoari.